Hori bestekit, nola? Beaz, animaliak eta denbora, atxularen gero, zen liburu guzia ere denbora baita. Dena da denbora. Eta gero, ez da gero, titulu hori murritzegi presentatzen dugu, oso titulu asko zere luzeagoa da, testu klerikoen testu askotan, atzen zen. Beaz, lehen da biziko eta partean biziaren psikolana, alako modu laburean, biziaren hauskortasunaz, eta hemen agertuko zauzkiguna animaliak izanen dira arraina eta hegaztinak. Nola odeo irakurketa bat eginen dugu ere elkarrekin bidaia txiki hortan. Nola amuak atzemaiten baititu arrainak eta hegaztinak segalak, hala gizonak ere atzemaiten du bere heriotzeak. Arraina, arha denean, bazkari datxekanean, eta bere ustez jobekinik dagoenean atrapatzen du arrantzarea, eta bai hegaztina ere iristatu. Zabi dauzuet, nundik ateraik den erreferentzia, ezari ez dauzuetena da zitazioa. Zitazioa behaz latinoz agertzen da, eta azula zitazio horrekin gero egiten du nahi duena. Nahi bali badu solasaldia azpimarratu, edarazten du, edatzen du solasaldia, eta orduan gertatik edukatea latinoz zitazio bat laburra, eta kakotxen artean itzupena behar baituzu ezentzuri hartu modu zabalean, asko zere luzeagoa. Berari interesatzen da zen. Eta batzutan ere manipulatzen du, zerbait ideologikoki nahi bali badu pasarazi, ikusten den bezala gometiozko kartan momentu batean adibidez. Bigarren gehiago. Denbora gobernatzeaz, edo denboraren gobernatzeaz. Beaz denbora goberna egiteke lan eginez. Adibidez, zinauria. Zoaz nagina. Sinauria gara. Eta konsidera itzazu. Haren bideak eta bideskak, joan etorriak eta itzulinguruak, nekeak eta trabailuak eta ikasiko duzu, zuke, nola behar duzu aitzinerat eta beti ere bizi, ibili eta gobernu. Orduan hemen, ikusten duzuen bezala, Bibliatik hartua du, deia, errantza harretaik, behaz, sei eta miratuko duzue eta aurkituko duzue. Kontua da, zitazio hori aipatzen duelarik, momentu batean, geroxago, erakusten daukurarik, zinauria, aro, hemen, momentu hauetan, gure garai hauetan gertatu diren bezala alako euritzu, garai, ezetsu eta umedo batzuen mundotik, behar dira iduzkiak dudelarik, behar dira arteak zabaldu, lehiuak, eta behar dira tapizak zafratu. Ordean erakusten daukur, inauria, aro, oin eta umedoak eta ezeak etorri pasatu ondoan, sinauria behaz, bere bihiak han bilduak dituena ateratzen, iduzkitara idoak ditezen zen, eta bestera ustelduko dira. Eta hor, ez du erraten, ikitxik. Orduan, egun batez, norbaitek erran edo entzun nuen bezala nonbait, pensa diteke, gure atxura. Ze gizon observatzaile ona. Nola behatzen duen antxaran, behatzen dituen animaliak, eta sinaurien joan itorriak. Egon da ikusten bere etxea etzinean, ikusten egon da sinaurian dizozen eta ikusi ditu bilak ateratzen. Ez. Eta ez. Dena duri buruetatik, eta hor adibidez, sinaurien ikusten ditugularik beren bilak ateratzen eta idor daitezen. Pasarte hori, Plinion ganik atraia du, Plinion buru batetatik atraia du, baina zitazionean, batu beti, palimpsistuan, behaz, metodosri, normala den bezala. Lan eginez, diugu. Erleak, hain gauzatik, eta flok. Betatzen du mundua ez ditzeko, eta ez kozparkitzen.
Eta gaitzen izateke kontatzea nola gobernatzen diren herriak elkarren artean. Nola trabaiatzen direnek, trabaiatzen ez diren alferrak eta nagiak ezten kolpez ekosten igozten dituzten bere konpainiak. Expelut albearius. Hemen Plinio aipatzen du.